Oposizioko bi alderdi nagusiek, EH Bilduk eta PSek, diru-sarrerak igotzeko modua bazegoela defendatu dute azken asteetan, eta Urkulluk Bruselan egindako iragarpenak arrazoia eman diela uste dute. Gobernuak porrot egin duela azpimarratu dute. Guk aldez aurretik esaten genuena eta eskatzen genuena betetzen dela. Orain bai, beraientzat, gobernuarentzat, hau porrota da. Ez duelako lortu beste alderdiak eta beste indarrak nolabait bat egitea. Reconocimiento de un fracaso político y la expresión más clara de la falta de rumbo de este gobierno. PSren bozeramaileak uste du asko atzeratuko dela 2013ko aurrekontu berria egitea, eta beraz 2014koa prestatzen hasi beharko litzatekeela Jaurlaritza. Arantza Quiroga Alderdi Popularreko bozeramaileak aipatu du PSE eta EH Bildu alderdiek aurrekontuak blokeatu nahi izan dituztela, edo nola ere erantzukizuna Jaurlaritzari egotzi dio. Un fracaso, del fracaso de este gobierno, de no ser capaz de llegar a acuerdos. Quirogak dio Urkulluk ez duela bete berarengandik espero zutena, baina hala ere eskua luzatu dio berriro ere. EAJak bakarrik eman dio oniritzia lehendakariaren erabakiari, diru gehiago edukitzea lorpena da haien ustez. Barri ontzat hartzen dugu. Lehendakariagaz, Urkullu lehendakariagaz harremanetan gagoz, bera handago oraindik lanean eta gaur gaubean etorriko da. Bere erabakia izango da, egiten dauana, gure babes osoa izango dau. Lehendakaria Euskadira iristeko zain daude, zehaztasun guztiak jakiteko.